Zer da landare? Landare produktu ekologikoen kontsumitzaileen elkarte bat da. Elkarte bat denez, elkartekideen laguntza ezinbestekoa da. Lehen, hasi zenean landare hemen dendan eta biltegian ateratzeko lana eta behar genuen kideak mailak prestatzen, apalategiak biltzen, eta bar. Gaur egun gaude 1000 kide baino gehiago. Eta dugun lankidekin, hemen dendan lan egitea ez da beharrezkoa. Bai lagungarria, baina ez beharrezkoa. Zer da beharrezkoa orain, zer ikusi dugu? Hainbeste kideen artean, 1000 inguru edo gehiago, gertatu da arriskuan badagoela kideen artean harremanak desagertzea. Eta hau elkartea dela, irudi hau desagertzea, ez? Batzutan etortzen da jendea erostera eta ematen du denda batean daudela. Hau ez da denda bat, hau da gure denda. Ez? Kideen guztian denda. Orduan zer egin genuen duela urte bat edo pare bat, hasi ginen bultzatzen kideen artean beraien ezaugarriak zabaltzen, ez? Bai ikastaroarekin edo hitzaldiarekin. Eta orduan kide guztiak badute urtero laguntza bat emateko beharra, eta gero eta gehiago badaude jendeak hori ematen diguna, ez? Beraien ezaugarriak ikastaroen bidez edo hitzaldien bidez ematen. Horrekin zer lortzen dugu, elkarte bat izatea, ez? Eta ez denda bat. Eta zergatik da hain garrantzitsua bolondreza, laguntza, kideen artean harremanak ez galtzeko. Kideen artean harremanak ez galtzeko eta elkartea aurrera emateko, noski. Bestela izango genuke enpresa bat, ez? Eta hori ez gara, elkarte bat gara.